Kaixo, gaurko bideo honetan, erakutsiko nahiko nizueke topatu dudan hardware bat, bai, dela arkatz infrarrojo bat, bai, erabiltzen dena proiektoreetarako, bai. Honekin gustatuko litzaidake hau erabiltzea input bezala, guk gure kabuz saiatuko garen egiten saiatzen ari garen gela interaktibo horretarako, bai. Hemen dago horren adibidea, bai. Azkenean da jartzen da proiektorearen gainean, kasu honetan, edo azpian jarri daiteke, bai. Eta hartzen du, proiektatzen dugu halo infrarrojo bat, horren arkatz batekin, markatzen denako setapa egiteko tal ikual, hor dago, bale. Bihurtzen du inputa sagu batean, bai, eta antza denez erabili dezakezu sagu bat bezala, bale. Hor ikusten da, sagu bat bezala erabili ahal izatea. Bale, hori frogatu nahi dut, erosi nahi dut eta frogatu nahi dut. Modeloa da nahiko txinorri generikoa, hala. F35, bai? Eta, hainbat hornitzaileek Special Pi da Amazonek daukana, da €40, hauze da denda, hauza web orrialdea. Eta badago Ibista, bebai, Ibista markakoa berdina, bale? F35 hau. Sin más, jakiten egoteko eta beren atxan frogatuko eta esango dizuet. Agur.